Agur terdi Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Galiziatik gaurko honetan Moañatik hain zuzen ere. Bigoko itxasadarrean gara eta Moañako 34. batera izango dugu jokoan Fandikosta Sariaren 6. edizio ere bai. San Miguelikaren 8. jardunaldia dugu eta haizea dugu iragarrita hemen, beste askotan bezala itxasadarrean hartzen du bere indarra, bere esan nahi berezia. Hala ere, az gaitezen zelkapenarekin, gogoratu Hondarribia nagusi dela, orain arte 7 estropada jokatu eta 6 irabazi bai ditu. Hortxe ikusi garaipen harrigarriekin Hondarribian eta puntuak 81, Urdaibaik 75, Kaikuk 75, Oriok 51, 5. tokian San Juan 50 eta garaipen bat. Eta behekaldean, Zuloan Zumaia 10 punturekin, Portugaleteko 20 eta San Pedroko 26. Eta zelkapeneko 4 apalenak izango ditugu lehenengo txandan. Eta kale sosketak lehenengo eman dio Zierbenari, 2. Portugaleteri, 3. Zumaiari, 4. kaletik arituko da San Pedro. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Zer diozu gaurkoari buruz, Maria gora datorrela, itxas gora justu horrezko txandarekin izango dugu, eta estropaderemu berezia, eta haizea bai, ez azken egunetan Galizian izan dugun tamainakoa, baina haizea bai. Hori da, zer horrek aipatutakoa sarrerakoan, nik ere hori nabarmenduko nuke. Haizea dugula protagonista, estropada eremu hauek, badakigu, bueno, bagak eta ondoko itxaso horik ez dagoela hemen egoten, baina korronte tokia da, eta hau batez ere, haize tokia. Joan den urtetan hemen ikerarrizko aldaketa ikusi ditugu, gaur, bueno, esan duzu bezala, ura gora dator, estropada eremua mugitu ere egin dute zerbait, eta hasiera batean behintzat. Irterako baliza joan zen urteko. Hori da, ekarri egin dute nola baitere. Kale bat, beraz, 150 metro. Hori da, eta hasiera batean behintzat, guztiek nahi zuten kalea, barruko hau. Bere estatxa utzi du eta Zierbena. Zerbait izan da, gora beraren bat edo utziren bat, estropadaren guan. Izan ere hemen gertatu izan da, Ibon. Aurrean Bigoko portua dugu eta trafiko ikaragarria duen kaia da. Eta hemen batipa 4. kaletik aritzeak eta batzutan mesedea izaten du, baina kalteare bai galanta, hor izaten diren korrontea zaparte, ontzi trafiko ikaragarria. Bai, ontzi trafiko handia eta gainera olatu handia uste duten ontziak, baina iruditzen zait begira hor garbi ikusten da, haizeak nola atzetik, garbi jotzen dien, atzetik eta estriborrankekoa dagoen toki hortatik, eta patroiek une honetan eragozpen handia dituzte, ba, indar kontua da, eusteko bakarrik. Hor nonbait izango dira orain. San Pedro con 26, mínima entre San Pedro y Portugalete, entre la primera y la segunda quenda, esta tripulación de Zierbena que adestra Juan Hori da. Eta begira enfilazioak, haizeak atzetik eta estriborretik jotzen die eta patroi guztiek, fiska bat euren treneruak estriborraldera bezala enfilatu dituzte. Begira, Zierbena eta Portugalete nabarmen. Zumaiak pixkat ere bai eta San Pedrok ere bai pixka bat. Ea orain Zierbena pixka bat atzera xeago dago. Epaile guztia begira. Eta ez dakinik, zer gertatu daiteken? Gora bera ditugula mikrokaskoekin da momentuz bakarrakin moldatuko gara, Ibon. Ez da lehenengo aldia izango. Gogoan dut lehenko urtean horrela ibili ginela Boiroko estropadarekin. Farre egiten du Ibonek, baina... Antigualerako transmisio egin beharko dugu. Gogoan dut hola ibili ginela, minutu terdi edo 2 minutu. Ea, oraingo honetan, hala ere, balitza zuzentzen ari dira. Bai. Gora bera txikiren bat, eta hori setzaigu bat komeni. Gaur Zazpiterritan futbola ere bai, Euskal Telebistaren bidez. Reala eta Villarreal, eta gainera aipatu behar da, aurten ez direla hemengo arduradunak izan, baliza jartzen, baizik eta Euskal Herritik etorritakoak. Estropada eremu guztietan
bateratua delako. Hori da, eta nire ustez, orain baliza bat mugitu dela ematen du, baina oso erabaki egokia hemen, Galizian azken urteetan eta, balizak jartzeko modua bestelakoa, izaten da, garreo deitzen diotena, eta horten erabaki dute, han estorpatokiak gehienak balizatzen duten taldeak baliza gartzea, eta euskeria bat irudi, jarri baitute epailea joan da, eta Zierbena, Jimenoren taldea sartzen ari da. Begira zelana Karpinterok. Eta tira, eta behar bada hortxe igual. Hor, eten txikia behar du, Ainguraren bat edo, eta nahikua. Begira, Zeharo Estriborrera, lau taldeak, Begira, Zeharo Estriborrera nola dauden. Ea, Erne, aldera txuriak oian! Orentxe, Zaz, orentxe. Badoaz ba! Ea ba! Hor ditugu labontzia. Zumaiak iruditu zait irtera honek ez duela eman, Momentuz, Zierbena eta Zumaia jadanik segundutxo bat galduta ditugu igor. Bai, San Pedrorekin behintzat, nabarmen, pare bat ozta edo, galduta doa Zumaia. Bueno, hor ditugu lanean, irteratik behintzat ezan daiteke Zumaia pitin bat atzeraturik badela, asko ez, egia zen, eta ea gaurko txanda honez ere ekartzen duen. Zumaiarentzat batipat gaur ongi moldatzea, derrigorrezkoa da, zulotik irtenez, ez da irtengo egun batetik bestera, baina pausu bat emateko. 10 puntuko galera badu eta puntu bakoitza rekuperatzen hasi beharra duka Patxi Frantzesen taldeak. Momentuz Zierbena eta San Pedro estropadaren buruan, segundu bateko atzerapenarekin Portugalete eta Zumaia, ea ba. Eta gaur aintzat hartu behar da, haizearen indarra bakarrik ez, aintzea kostautik, ertzetik bezala sartzen da, eta horrek patroiei eragingo die, bidegaltzeak, eta itxaso zabalean bezala, gaur argi bili beharko dute, bidegaltzeekin. Zierbena gaur aldaketa bakarra, eta orain Portugaletekin ari garain zuzen hemen bi aldaketa. Hori da, Zierbenak bat eta bakarra, Andres Peña sartu du, David Pérez, lehorrean utzita, eta Portugaleten berriz bi aldaketa egin du ditu, Angel Gomez prestatzaileak. Estribo horrespaldan, Gorka Lobatu sartu du, eta Manuel Alejandro Anuarbe berriz, baborrean, eta momentuz badirudi, Zierbenak irterak honetan asmatu egin duela, Batuta estropadaren burua hartu du garbi, eta hemen dira Zumaiarrak. Zumaiarrek momentuz hor dituzte, bai San Pedro eta baita Portugaletea zuzen, aurkari zuzenak direnak, baina puntu askotxo galduta dira azken estropadetan Zumaiarrak. Eta enteratzaileak gaurko ari dira, aldaketa bat Zumaiarren artean. Aldaketa bakarra, Aitor Gorrotxategi bosgarren tosta Estriborrean, Tatiago Baurain lehorrean, baina garrantzitsuena, Patxi Frantzesek arraunak aldatu dituela, eta berak Zierbenan ibilitako arraun sorta bat ekarri du, brakazarrak, lituaniarzarrak, eta horrekin ari dira probatzen gaur Zumaiakoak. Pala marroiekin. Batipat kolpe psikologiko bat, edo zerbaiten bila dabil, Frantzez, ez da? Zerbait behar da, arraun joko hori izan bezala, arraun lituaniarrak eta sorta zarra, bera Zierbenan egontzenean ondo ezagutzen duena, eta begira, uraxe utzi dio Zierbena arraun taldeak, eta oso ondo. San Pedro ere ikusi dugu, eta aipa dezagun, gaur Mikel Aroztegik ez duela bat ere aldaketarik egin, eta eruditzen zait, 12 kuadrilen artean, aldaketarik gutxiena orain arte egiten ari dena, Aroztegi bere dela, Eta Zierbena badoa, Zierbenak traineru bateko abantailatxo hartuta, ordoa. Egia zen, hau pentsatzekoa da, eta nolabait esan daiteke erlojupeko estropada egin beharko lukela Zierbenak hau. Pixka bat beti ari ara ezaten aztero, lehenbiziko txanda honetan joaten den trainerutako bat, bigarren txandako izan daitekela, orezko txandako ere bai, eta bere favorito izaera hori momentuz Zierbena, bai ez datzen ari da, baina argi, hemen gaur bidegaltzeak izango dira, begira, horra izak ikeragarri tiratzen du, eta horrein balizaren bila joaterakoan, zuzentzen dutenean jakingo dugu benetako referentzia. Begira, laugarren kaleko baliza hori. Haizeak, nola astintzen duen.
zebola da indartsuak iragarrita genituen, orain anemometroa markatzen duena ez hartu kontutan, ezakit gaur anemometro hori daukagun, baina egia zan igon, anemometroa markatzen duena baino, desente gehiagoko haizea dagoen. Bai, hor 3 kilometro orduko markatzen ditu eta haizeak dezente gorrago jotzen. Gogoan izan gainera. Kobazulotik irten gara, Ibon? Bai. Hau da, elkarrentzuteko modua. Markatuko diguzu ikusentzuleok, baina ez dakitzen nolako goraberak izan ditugun orain arteko 4 minutu hauetan. Ez ikutu ez erlankideok, utzi den aurrela. Zierben aurretik, Zierben aurretik. San Pedro Horibi. Zierbena. Horda, 4:27, 4:40 Portugalete eta Zumaiarentzat, eta San Pedrorentzat 4:41. Begira, 4 minutu terdi pasatxon joan dira, eta orain etortzeko 5 minutu terdi edo gehiago beharko dituzte. Era bat aldatzen dira, orain baldintzak, Orain kale arteko diferentziak ere errepatu eta zaindu beharko ditugu. Alde batetik Zierbena errentarekin genuen, baina San Pedro begira bira, Porto eta Zobaia laura. Ea orain, horatu oso estropa deremo berezia dugula hau, Bigoko itxasadarrean. Naiz eta estropa deremoaren nolabait orientazioa pitin bat aldatu dute. Zan daiteke Bigotik aldendu eta Moaina aldera karri dute. Eta lehenbiziko kaleak eta barruko kaldeak onak baldin badira, oraintxe dira ba, orain. Bueltako, 2. eta 4. luzean, eta batez ere, azken urte hauetan ikusi dugunaren arabera, hemen, barruko ziabogara iritsi baino, minutu terdi, 2 minutu lehenago. Portugaleta sufritzen desente gainera, 2-6 segunduko atzerapenarekin. Urrunda derrare baitarteka Ibon, Bai. ez dakigu zaleak diren, edo eta dugu Hemen mikrofesta handia dago. Begira hemen, zeinen ondo ikusten den. Haizeak nondi jotzen duen, eta patroiaren eragozpenak hau zuzen ekartzen. Askotan esaten dugu, Bizkaiko golkoan eta patrontzalana olatuak daudenean bakarrik, baina gaurkoa bezalako egunekin, patroiek ere zer esan handia izango dute. Herramientak aldatu eta lanean jarritzeko moduan gare. Zierbena buruan ikusentzoleok San Pedro 3 eta Portugalete sufritzen. 7 segunduko atzerapenarekin Portugalete, Zumaia 6 segunduko atzerapenarekin. Eta egia esan, Zierbenak izan du hor, momentu batean San Pedro oso hurbil, baina orain ematen du, errekuperatu egin direla Zunzunegiren gizonak. Bestalde esan behar da, Joan Zunzunegik, bertakoa izan da, oso ondo ezagutzen duela estropaderemu hau. Beste inor baino beto. Beste aldeko hain zuzen ere. Digo aldeko semea dugu. Nautiko de Bigon, egin zituen lehenbiziko balak, antxe garaipen handiaz lortutako mutila, eta oraintxe, orain ari zaio Zierbena San Pedrori alde egiten. Eta orain zaindu beharrakoa, nire ustez, Mikel, noski guztien lana, baina Zumaia eta Portugaleteren artekoa. Zumaiak pasaden asteburuan, lanerdi tarte 2. ziabor arte, hor nonbait egontzen gero erori zen, ea gaur. Portugaleteri eusteko modu egiten duen. Orain kontrolpean du estropada Zierbenak, errenta ederrarekin, eta Zumaia Porturekin lehia bizian. Psikologikoki beintza Zumaiarrentzat horrek badu plus bat. Orain artean azkar galdu dituzte segundoak, eta gaur Portugaleteren aurretik branka sartzeak hauentzat merito galanta du, edo behintzat indarra eta auspoa izango dute mutile. Oso garrantzitsua. Eta gainera gaur ondoko kaleetatik doaz, joan den 2 asteburutan ez bezalaxe, eta aurretik joateak emango dio hori Zumaiari. Eta orain ikusten dut, orain traineruak dauden, gunetik ziabor arte minutu terdi inguru faltako da. Pasa den urteetan, haize mota honekin, orain egin du aberia lehenbiziko kalekoak, orain hemen babes gehiago hartzen du, gu gauden molla honen inguruan. Ea babesa izatezkeotan Zierbenak izango du. Haizea gainera, leheno garbi, txopatik astindu ditu ontziak, baina orain pitimat aldatu ere badugu,
denbora gutxian gainera, Bai. Ordu erdi inguruan. Mendebaldeko ikutuekin orain, eta horrek norbaiti mesede egitezkeotan Zierbenari egingo dio Ibon. Bai, Zierbenari eta orain. Bigarren eta laugarren luzean, oraintxe. Gu gaude, harri gurtzi molea honek, babesa egiten baitio. Eta bide galtzeak, Gaur ez ditu ikusiko hemendik, baina gaur, gora berak ikusten baditugu, ziabo gara heldu aurretik segundutan da, horrek esan nahi du, patroiren batek bide gehiago egin duela eta zuzentzen ari dela embarkazioa. Begira orain. Tartetxoa gora, 6-6 segundu, aurretik Zierbena, momentu aprobetxatu behar dute, ziaboga ona egin, eta berriz ere, hirugarren luzearen hasieran, egoera aprobetxatu beharra dute. Aizearen kontra ikeragarri gogorra egiten da, halakoetan. Eta oso garrantzitsua, Patxi frantzesek berak esan digu, mutilei gaur, ia aholku bat eta bakarra eman diela. Ondo bukatzea, pala garbi ateratzea. Hemen dagoen aize olatu hau oso berezia izaten da, segidan etortzen da. Eragozpen handia izaten dira pala ateratzeko unean eta hori da garrantzitsua. Anemometroa laukoa, irukoa markatzen du, baina desente gehiago dago. Hor gora beratxoren bat bada. Aurretik garbi Zierbena. 10-0 Jimeno eta bere mutilentza. San Pedro, treniru bete-betea, Zumaiari. Eta Zumaia, maniobra hasieran, porturen aurretik. San Pedrorentzat 10 eta 14, 8 segunduko diferentzia. Zumaiak 10 eta 17, eta Portugaletek 10 eta 18, eta maniobra ostean, Zierbenak San Pedrori 10, Zumaiari 12, Porturi 14. Eta orain baldintzak erabat aldatuko dira. Aize gehiago, treneru guztiek 2 palada gehiago joko dituzte, minutu. Rapaleatu ere gutxiago egingo dute. Ea orain Zumaiak, Zumaia eta Portugaleteren arteko aurrengo 3-4 minututan. Eta hor begira detaila, lehen Jimeno barrura makur eginda, eta orain trampailure igota. Ea ba, Zierbenak orain erlojupeko lana egin beharra du. Aurkariak urruti utzi, eta pentsatu hemen lehen txandatik, banderak irabaztea posible izan dela beste urte batzutan, hor da Urdaibeiren garaipena, urrutira joan gabe. Iaz, azkeneko, igandearekin jokatu zen, hemen Moñako estropa, larun batean San Xenxon, orduan Salsamendiren taldeak urteko emaitzari kaskarrena, antxe, egokitu zitzaion 9. izan zen, eta lehenbiziko txandatik, eraman zuen, 4. kaletik gainera, bandera. Eta Euskal Herriko ikuslei esan beharko digu, gure kostaldean, normalean, haizeak barealdia izaten dula, azken orduetan, baina hemen ez dela horrela gertatzen, atzo bertan, ikusi genuela itsasoa nahiko nahasia, eta neurri handi batean haizearen eraginez. Haizea atzo, marea itxasora, 6 herritan izan zen, eta urak buelta eman, eta 2 ordura 8 herritan ere, orain baino haize gehiago zebilen hemen, estroparen monetan. San Pedro bigarren tokian finkatu zaigu, 3 traineru, Zierbenak San Pedrori, eta Zumaia eta Porturen artean oso burruka zorrotza dugu berriz. Gerra bizia, gerra bizia. Hor burua hotz behar dute, Zumaiarrek bezala jarrilerako arraunlariek. Eta ziabogak ere, hor zeresan handia izango du. Eta printzipioz, azkeneko luzean, Portugaletek abantaila izan dezake, nahi izan ezkero, lehenbiziko kalera jotzeko aukera izango du, metro gutxea egin beharko ditu lehenbiziko kalera etortzeko, ea nola jokatzen duten patroiek. Begira Jimeno arraun altzata. Itxasuan bezala. Eta esan daiteke San Pedro luze honetan, Zierbenari ongi eusten ari dela, ez du ezertxo ere galdu, azken ziaboga egin dutenetik. Zumaia Portu Zumaia atzekaldean beste burruka bat, aurretik Zierbenak ia 3 traineruko errenta San Pedroren aurretik. Eta ipa dezagun, Zumaiaren patroia osa dugula, Lakaixa sarian, patroien zelkapenean, lidertzan. Aranberrik Urdaibeikoak 6 ditu, 6 puntu, Joseba Munarriz Ondarribiarrak 6, eta Unaiosak 7. Gaur ere, lana erruz izango dute. Beste lan klase bat, patroie, baina lana erruz. Portu sartu duela branka, Zumaiaren aurretik. Eta Zumaia 2 segundo aurretik ibili da, orain 3 segundo hause, telmo uneko kuadrilarentzat unerik kritikoena,
une kritikoa hause. Bizirik daude oraindik. Ea ba, ze gertatzen den azken metroietan. Marroi koloreko palekin lehen ere esan dugu, aste honetan, harra unsort aldatu egin duela, frantsesen taldeak. Momentuz, eusten ari zaio, 14. minutura ere bagoaz, 14. minutua pasata. Dozena bat minutu ibili di aurretik, Hai. eta orain segundu pare bat galduta. Hori izaten da txarra, Miguel. Aurretik joan, 3. luzea lehen atzean ikusten zenuen treneruak, 2 tostateatzea. Eta San Pedro eusten, Zierbena nagusi eta San Pedro 8. Hemen dira, Jimeno eta bere mutilak. Bigoko itxasadarrean Jaun Andreok. Moañako banderaren 34. edizioa dugu jokoan, eta Moañan, gaurkoa Tiranek antolatzen du, baina asteburu honetan 3 estropada dira. Ez bat eta ez bi, hain zuzen bihar, Galiziako ligako leia ere bai, eta esan dezagun astelenean hemen izango dela, Meira Arraun elkartearen estropada eremuan, Espainiako txapelketan eta asko erabilitakoa dena, hor izango da Galiziako txapelketa. Eta eguerdian, Euskal Herriko Aleketion arratsaldean, baina hori izango da, eta eguerdian, 11etan hasita. Zierbenak 7 segundu maniobran San Pedrori, 15-0-2, Zierbenak San Pedrok 15-0-9, Portugaletek 15-16, eta Zumaiak 15-19, ea zer egiten duten orain azken bi hauek. Lehenbiziko minutua kritikoa izango da, Hor norbaitek lortzen badu, jarrilirak puskatzea lortzen badu, Aizu Ibon, San Pedro 2 segundu jandizkio Zierbenari. Bai, 5 segundura jarri da. Eta orain, 2. luzean bezala, Zierbenak San Pedro itartea areagotzen badio, zabaltzen badio, nahikoa ikusiko du gurrengo txandetarako ere. Beldurra edo horixe zen, aurreikuspena lehenbiziko kale honetatik batez ere etorri egitea, hobeto, ea orain. Eta Zumaia hor da bil, zerbait errekuperatuta, maniobran 3 segunduko atzerapena, orain bakarra adierazten digu GPS-ak. Arraunketa zeharo aldatzen da orain. Orain, haiziaren aurka, 2 palada gutxiago, joko dituzte minutuko, bila ere gutxiago joango dira arraunlariak, baina garrantzitsua, ondo bukatzea, eta lehen, Patxi Frantzesek esan diguna, pala garbi ateratzea. Begira. Antzematen da, ikuspegi honetan, estropada eremuan, ez dugu esango itxaso zabalean bezala arkumetxo nabarmena daudenik, baina haize olatua eta hor nahasia. Oso narratza, eta sekula itxasoan ibili ez denarentzat, hor ematen du, bueno, ez dela ezer ez dela, baina pala ateratzeko unean, ikeragarrizko enbarazo egiten du, hortxe, olatuzka koskor horrek, sarri-sarria baita, haize olatua deitzen zaion horrek, ikeragarrizko eragozpenak. Jimeno Arraun altxata. Eta joan egin dira biak, Zierbenak San Pedrori 5, Porto 17, Zumaia 17-18, bizirik hor burruka dago, atzekalde horretan. Baina Galiziako telebistako errealizatzailea, estropadaren buruarekin dugu, Ibon. Zeinen garrantzitsua gaurko puntu hori, Zumaia eta Portugaleteren arteko hori, Biharko estropadari begira eta psikologikoki, bueno, Zumaia rentzat suposatuko du. Bizirik gaudeak esatea, kuadrilari. Iker Jimeno makurtuta berriro ere. Eta orain, begikolpez, estirudi San Pedro lehenbiziko kalera datorrenik, Ea ba, Zierbenak 6 San Pedrori Jaun Andreok. Eta txerrendularitza jarraituko zenuten gaur, Posik eta Izagirreren garaipen handi horretaz morzinen gozatu, gaur hemen Galiziako egunkaritan albistea zera zen, duela 10 urte, Pereirok 2. bukatu zulaturra, tandi 4 egunetara, Landizek positibo eman eta aio, mailotak enduta hemen azaldu da argazkia hunditan, hemengo egunkaritan bere garai hartako bizikleta eta elastikoa hartuta, Oskar Pereiro, 10 urte. Zenba gura bera. Ondo hartza batean, benera. Begira, Jimenoren postura hause ez dut ikusi. Makurtuta, eta begira, ezkerreko hanka zangoa, nola daraman. Malgua gizona, Abantaila ez doa gora, Ez, orain eusten ari da. Eta Zumaiak aurre hartu dio Portugaleteri atzetik. Zumaiak branka sartu du Porturen aurretik. Bai, eta begiak ere hori esaten digu, Sarriago joz, Zumaia desente sarriago joz,
Eta ematen du Ibon, ontziak esan daiteke San Pedro bere kale horretatik datorrela, laugarrengotik, baina nolabait bigarrengoaren bila ezote datorren Zumaia nolabait aurkariarekin hor pare-parean lehia eta azken txampa egiteko, ezta? Bai, baina gertatzen ari dena da nere ustez, Portugalete etzaio uzten ari, Zumaiari. Tartea da oraindik, epailare bai tartean. Hori da, baina Portugaletek orain aukera dauka estriborrera jotzeko. Bukaeran, azken txampan, ez dio utzi nahi Zumaiari, eta ez dakit, ez ote denari, bere burua urkatzen, Zumaiak 2 segundu Portugaleteri, eta bien bitartean, xelebrea da, baina San Pedro, bere kabu Sánchez, bere kaletik, laugarren kaletik, ekin eta estropada egiten ari da, Zierbena lehen kaletik nagusi da, baina bigarren ziabogan Zierbenak San Pedrori 8, hirugarrengoan 7, orain 6 ere bai. Momentu batean, beraz, eusten ari dira San Pedrotarrak. Beste, aipatuko dugu, azkeneko estropadetan San Pedrok hori egin du. Lehenbiziko luzean lanik makalena, eta gaur ere, lanerditan, eta gero ikeragarri ondo eusten dio, hirugarren eta laugarren luzeetan. Zumaia aurretik, Bai, momentuz bai, eta ematen du gaur horien aurretik izango direla. Garbi dagoena da txanda Zierbenarentzat dela, kontrolpean izan dute, hasieratik 8 segunduko errentarekin datoz, orduzue GPS-aren datua, eta nagusi dira bai. Hemen da Iker Jimeno eta bere kuadrilla, Zuntzunegi prestatzaile eta arraunlari, Zierbena! Bai! 20 eta 30 Zierbenarentzat. Anda San Pedro. Laugarren kaletik San Pedro. Bai! Ia 10 gehiago. 20 eta 40 San Pedrorentzat. Eta Zumaia garbi, ontzi bateko errentarekin, Portugaleteren aurretik. Hirugarren kaletik. Telmodeun, bai! Eta orantxe jarrilera. Beraz, Zierbenak irabazi du lehenengo txanda, 20 eta 30, San Pedro ia 10 segundura, 20 eta 40 eunenekoak alde batera utzita, Zumaiarentzat 20 eta 52, Portugaleterentzat 20 eta 46, iragarkiak eta berehala bigarren txandan hemen Moañan, Bigoko itxasadarrean, lehen kaletik Tiran etxeko trainerua, bigarrenetik Astillero, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Cabo da Cruz. Agur terdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galizian gara gaur jaun Andreok, Bigoko itxasadarrean, Moañako banderaren 34. edizioa dugu jokoan, eta hain zuzen hor duzue etxeko traineruaren patroia, David Álvarez, lehen kaletik arituko da eta Tiran, bigarrenetik Astillero, gaur beraz lehen bikaletatik urdinak izango ditugu, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Cabo. Hiru traineru jadanik pronto, patroiek estatxa hartua dute, eta oraindik ez dago prest, Caboko traineru Alfonso Díaz, ziatzen ari dira hain zuzen, eta berehala hartuko du patroiak estatxa. Eta, aipa dezagun, orain artean, Zierbenaren erreferentzia, beraz, 20 eta 30, lehen txandako garaile, azkenean San Pedrori 10 igo du errenta hori. Azkeneko minutu honetan. Bai, bukaeran, babesarekin eta bar, hortxe, lortu du tartea zabaltzea, Zumaia 3. Ibon, Portugalete 4. Ea orain oso txanda polita alde batetik Galiziako bi traineru, Tiran eta Cabo, San Juan, orain artean Hondarribia alde batetara utzita bandera bat irabazteko gai izan den bakarra, eta Astillero Ibon. Maila handiko traineruak, liga osoan zeharrari gara ikusten bigarren txandatik, Orezko txandako traineruei koska egiten dietela, eta esan dezagun, Tiranek etxeko traineruak, lehenbiziko kalea eskatzen zuela, bandera txuria eta eta horixe daukatela, argi. Uretako epaileak bandera goian, bai! Badoaz! Ea ba! Bizi, lau traineruak. Bai, San Juan, 40 palan. San Juan, Tiran dagoeneko berriz luze. Segituan luzatzen dute, Tirangoek. 20 segundutan tarterik ez, lauak pare-parean dira. Ea ba. Oso txanda orekatua izan daiteke hau. Eta mamitsua, batetik Galiziarren arteko orea.
Eta sailkapen nagusiari begira ere, esan daiteke 3. postutik atzera, distantziak oso txikia direla. Baina goazen entrenatzaileek hartutako erabaki horiek eta tripulazioak errepasatzera, izan ere 3 egunetan 3 estropada, gehienentzat, Astillerok ostegunean du Kamargon Kantabriako txapelketa, baina Galiziarentzat eta Euskaldunentzat asteburu hau oso berezia da, Ibon. Eta entrenatzaileentzat ere bai, eta guztiek errotaziak egingo dituzte, eta esate baterako truko kanbadosek Tiraneko entrenatzaileak erabaki du azkeneko getxo jokatu zuen kuadrilarekin alderatuta 4 aldaketa egitea, Hermela aurrekalaria eta beste 3. Reixo do Campo, Tomas Casas eta Nobele. Astillero ikusten ari gara, eta Dani Perez, hemendik irtendako entrenatzaileak 4 aldaketa. Honek ere beste 4, bi estriborrean, Efren Sánchez eta Oskar Martínez, hankekoa, eta baborrean berriz, Basile Matei eta Jose Maria Sentiez lanerako dira. Astillero eta Tiran buruan, San Juan segundu batera Cabo 3. Eta hemen duzu San Juan darren tripulazioa, azteko hori den patroi gazteari beste aukera bat, Joseba Fernandezek. Hori da, bai, eta aizeguna izango du hori denek, eta horretaz gain 3 aldaketa egin ditu. Estriborrean Jon Carrillo eta Arkaitz Goni, eta baborrean Artzaluz. Eta esan dezagun, gaur Josebak besteak beste, Beñat Izagirre, hankeko estribor lanean ibili dena, maztozta baborrera pasa duela, Xabi Zalabalare pitik 3, Bedia lautik bira, hor aldaketa desente egin ditu Josebak. Eta Gustavo Vázquezek, Kaboko prestatzaileak ere, 6 aldaketa gaurkoari begira kopuru altua. Aurten plantilla ere, luzeagoa du. Honek aurrekalari aldatu du bat, Leston, estriborrean 3 aldaketa, Ramon Blanco, Mario Brion eta maztatozan Anxo Martínez, eta beste 2 aldaketa, baborrean, ondo esan da bezala, asteburu. Urte osoko astebukarerik berezi nagusia izango da, eta Gustabok ere hori aintzat hartu du noski. Astillero buruan, Tiran batera, San Juan 3, Cabo 5, orain galdera, Ibon Gaztañazpi entrenatzailearentzat. Zuk entrenatzaile mentalitatearekin, 3 estropada asteburuan, 3. zure lurraldeko txapelketa gainera, ze nolako jokabide hartuko zenuke mutilak aukeratzerakoan. Behar bada, klasiko batek esango luke txapelketari begira gorde, eta horrenengo egunean test bat edo egin, eta aldaketak edo nekatuenak edo bigarren egunean kanpoan utzi edo, baina zure entrenatzaile ikuspegia nahi nuke. Printzipioz, 3 estropadetatik bat garrantzitsuena, pixkat klubak agintzen duena edo, zein den garrantzitsuena. Eta hori, zer esaten du? Zailkapena esate baterako, Zumaiarentzako, Portugaleterentzako, liga da garrantzitsua. Ez dira txapelketan egondo, beraz, batzuentzat garrantzitsuena liga bera da. Beste batzuentzat, esate baterako, Tiranek ere etxeko estropadatu, gaur biharkoa baino beto egin nahiko du, eta bi horiek aztelenari begira egongo da. Eta zalantzarik ez daukat, orezko txandako puntako 4, baina 3 goran dabiltzanak, Hondarribia, Urdaibaik eta Kaikuk, ondo begiz jota ere, azteleneko txapelketa daukatela. Horrela kalarriak gora berabaren bat badu. Bai. Astillerokoak. Oainik 4. minutura ez gara heldu, eta hor palada batzuk galdu ditu. Astillero hala ere buruan da. Tirani segundo bat bi, San Juan 3, Cabo, 4. kaletik, traineru pare bateko atzerapenarekin dugu, Ibon. Cabo hori aurten ikeragarriari zaio, kostatzen txandak ondo aztea, eta gogora ezagun, inork ez badaki, Astilleroko entrenatzailea lehen ere esan dugu baino, bertako semea dela, Tirango entrenatzailea izan dakoa, Dani Perez, eta honek ere zino beto ezagutzen duela estropatoki hau. Astillero buruan ba. Ea ba. Ziabenak 4 eta 37 markatu du. Tirane buelta hobea, nire iritziz. Tirane buelta desente hobea, nire iritziz. Hala ere, Astillero, zezango du, tosta pare bat aurretik bai irteeran. Hori esek. 4 eta 34. Tiranentzat 4 eta 33 hartu dute Astillerorentzat. Astillerorentzat beraz denborarik onera, San Juanek 4 eta 35, Zierbenak lehen 4 eta 37 egin du, eta orain Kabok segundu bat gehiago. Beraz, txanda honetako 3 azkarrenak, lehen txandako garailearen aurretik. Eta maniobra ostean Tiran eta Astillero pare-parean, eta Erne San Juanekin. San Juan ere segundu bakarrera kokatu da eta. Astillerok ez du asmatu, hor ziabogan, eta honek besteak beste, Tirani ikeragarrizko indarra emango dio, hemen. Tirango trainerua, eta arraunketari erreparatuta, nabarmentzekoa, truko kanbadoz etorri zenetik, iaz, nire iruditzen zait, 12 kuadriletatik gehien etzaten den ontzia, atzera, Tiran dela. 33, 34 paladan,
eta pixkanaka etortzen ari da. Hor ikusi dugu nola egin duen, babor espaldekoak trabo ikeragarria. Begira, hirura nola datozen, Hirura brankaz, Olimpiarerako saioa baliz bezala. Argi San Juani ere, Tirango prestatzaileak kanbadosek izugarrizko harremana Joseba Fernandezekin du, elkarrekin lanean jardun da, eta nik badakit bien arteko harremana oso estua dela. Eta esan daiteke, dudarik gabe, euskaldun du egin duela nolabait arraunketa, ez da, Tiranek? Begira, nola ari denetzaten, 12 ontzitan iruditzen zaite gehien etzaten den taldea dela. Atzo aukere izan nuen, entrenamentua ikusteko, eta 80ko hamarkadako San Juan handiari gogora ekarri zidan, hor zenbait erdian doazen Martin Nobaiz da Alejandro eta Xaxa Ermo bera eta etzan, eta hori eskatzen die entrenatzaileak kanbadosek, pala ondo bukatzeko, erritmoa etorriko dela, eta besteak beste esanaz atzo ere, argi oraindik uztaila da, eta guk arraunketa honi lortzen badugu palada bat, pare bat palada, gehiago ematea, argi abuztuan ongi ibili gaitezke. Esperantza horrekin dabiltza. Begira aurreko zinta ere, nola airean datorren. Zoragarria doa, Astilero ere, buelta hona emaiz, baina hortxe jarritzen San Juan ere hurbil, 2 segundura. Kabok ordea ez dio buelta eman egoerari. Lehen txandako azkarrena Zierbena izan da, eta Zierbenaren denbora baino, segundu bat bi gehiago erabiltzen ari da Kabo. Alderantziz, txanda honetako lehen hirurak, Zierbenaren kronoak, hobetzen, konparaketan hori garbi ikusten dugu. Nola bukatu, Aizearen aurka, Zea. Eta David Alvarez oso motibaturik hau ere, zan beharrik ez dago denentzat, etxean aritzeak baduela motivazio puntu bat alde batetik, eta gainkarga ere bai, presioa bestetik. Hori da, galdetu duzu, Mikel, estropadak aukeratzeko, eta urteko estropadarik seinalatuenetakoa, etxekoa izaten da, eta beraz, alde hortatik, Tiranek bai gaurkoa eta astelenekoa izango ditu gurutzearekin edo poligrafo gorriarekin markatuta. Galiziako txabelketa astelenean, herri honetan bertan, Moañan, baina beste puntan. Nolabait konparaketa egiteko, pentsatu hau Pasaia dela, eta gaur San Pedro aldean gaudela, eta txapelketa Galizikoa San Juanen hartu. Hemen dagoen okazioa eta pikea ere, Pasaiterren ez du, oso antzekoa ere. Begira, nola datozen, hirurak, San Juan zerbait galdu du orain. Baina oraindik bizirik dira Pasaitarrak, San Juan darrak. Tiran estropadaren buruan, Jaun Andreok eta Kabo asko sufritzen 9 segunduko atzerapenarekin. Ia San Pedroren kronoa markatzen. Eta Zierbenak San Pedrori 10 segundu atera dizkio lehenengo txanda. Orain makurtu egin dira, Tirango begira, David Alvarez makur egin da. Eta begira bizkarrak, hoxe talde landua, batean nola jotzen duten, eta bizkarren posturak ere, keinuak ere berdinak dira. Eta zazpirak izateko 20 minutu falta dira, eta momentu ona hau, Pedreñan jokatuko den estropada gogoratzeko, eta ondarrutarrei gure bultzada emateko. Astean zehar izan dako istripuaren ostean, zer esango dugu posten garela, ondarrutarrek badakigu, kastako horrekoa direla, eta susto latza hartuta geho, gaur hor saiatuko dira Pedreñan K-ligako lidertza mantentzen, eta jarrai dezatela horrela sasoiz beteta, eta sustuari buelta lehenbailen ematea, hori komeni da. Nola ez, bultzada handi bat hemendik, ondarrutarrentzat. Abek balizaren gainean ditugu, Mikel? Bai. Este minutu erdiren bat. Eta traineru bat, oraintxe, estropadan zehar izan dako tarterik onena, Tiranen alde. Eta orain ere hemengo babes hontan, Babesari esker, lehen kalera etorrita. Zierbenak ere hori egin baitu lehen. Eta zain dezagun Astileroren maniobra, nire iruditu zait, han, kaskarrena, beraiena izan da eta. 10-0 lan erditan lehen txandako garaileak Zierbenak. Hortik bera garbi, Tiran, hor da, 9 eta 59, Astilero, San Juan ere bai, Astilero 10-0, San Juanek 10-5, Zierbenaren denbora, eman diote, eta Kabok 10-9. Eta lehen ikusi dugu, Astileroko aurrekalaria, aldatzen ari da, arrauna, Juaneko luzuetan estriborretik doa, haizeak hortik jotzen duelako, eta itxasuan askotan ikusten dugun maniobra da.
olatuak nondi jotzen duen, aurrekalariak handik egiten duen arraunen. Hemen, gauza bera baino, haizea kontutan hartuta. 4 segundu, momentu bat ez behintzat, Tiranek Astillerori. Eta San Juan ere pixka bat geratu zaigu Ibon. Bai, une kritiko hau San Juan darrentzat, Orain txordabiltza, Astillerorren gandik 3-4 segundura, 5 segunduko tartea zabaltzen denean, azten dira treniruak erortzen, ea orain. Josebaren taldeak, Astillerori eusteko modua egiten duen. Kabo, Zierbenaren atzetik, garbi, Kabo gaur punturen bat galduko du, eta lanean ari diren ontzien artean, apalen zen, 41 puntu, Astillero 43, Tirane 48, San Juanek 50, eta gauza nola duden ikusita, Tiranek zailkapenean motivazioa badu alde batetik, eta aukera ere bai, San Juan gutxienez harrapatzeko. San Juan eta Orio ere ez du apartean, Puntu bat Orio 51 ditu, San Juanek 50, hor gauzak oso estu daude, eta oraindik estorpada ez da bukatu, baina Tiranek, gaurkoa kontuan hartu gabe, 3 estorpadon kateatu ditu, Getxon, Bilbon, Donostian, eta hasieran irregular aritu zen badirudi, pixka bat ari dela, erregulartasun hori lortzen. Nire ustez Kabok ez bezala, Kabo hori aurten, iaz baino, gehiago ari zaio kostatzen. Pentsa daiteke baita ere, Kabok lehen aipatu duguna, ez da? Entrenatzaileak bere estrategia markatzen hasita, bihar etxeko estropada, eta gero astelenean Galiziako txapelketa. Eta gaur, Mikel, gainera, inork nahi etzuen kalea, eta askotan entrenatzaileek aldaketak egiten dituzte, kale zozketa jakin eta gero. Hala da. Erreparatu ez dela, Kaikuren gaurko 13koari, hor aldaketa gutxi dago, bakarren batek... Bestetan ere gutxi egiten ditu, gaur gutxiago. Bakarren batek sumatu du, aukera izan dezakela Bizkaitarrak. Kaiku lehen kaletik izango dela gero horrezko txandan. Orio bigarrenetik, Urdaiba 3. eta Hondarribia 4. Tiran aurretik, 4 Astillerori. Tiran zailkapenean 6. Jaun Andreok, 48rekin, poliki, beti gora etorri den arraun elkartea. Orain artean, ustailean gaude, pentsa ezazue. Gaurkoa 8. jardunaldia da. Eta orain, haizearen alde, erritmoa zarrituta, orain txartuko diegu, pentsa, Tiran 37 paladania, hori oso ezoikoa da, oso gutxitan ikusten da, haizearen alde, beti zarritu egiten da raunketa, beti. Gero kontrakoa, pixka bat tentexeago heldu, eta ondo bukatu. Bai, baina ontzi azkar dabil. Bai, begira. Aukariak baino bizkorrago bai behintzat. Bai. Eta lehenbiziko ziabogan, segundu bat atzeti zen. Horrek esan nahi du, 7-8 minutuan, ondoko kaletik doanari, Astillerori, 2 treniru sartu dizkiola. Hori ez da kalearen abakarrik, Eta Galizian gaudenez, eta aipatu dugu Samertola meu, gainera Enrique López, Asturiarra eta Euskal Herriko hainbat klubetan lanean aritutakoa bertan delarik, zan dezagun, nagusi direla Galiziako ligan, 52 puntu dituzte, gaur aproban estropada intzutzen, 2. tokian doan arraun elkartearen etxean, 6 puntu bigarrenari, Ares 3, Koruxo 4. Nolabait Samertola meu kenduta, hau ere aipatu genuen duela 2-3 aste, iraultza bat bada Galizian, eta ospe handiko klub batzuk, bai Txapela, bai Amegrobe bera, bai Mekos, zailkapenaren atzekaldean direla. Izenakin ez baitira estropadak irabazten, Ibon. Ez, hor Euskal Herrian ere ikusten ari gara. Talde zikloak eta aroak izaten dituztela, erori egiten direla, eta hor klub historiko horiek pentsa Amegrobek, Galiziako liga, azkeneko, ia ez dut gogoan, baina horretik, 2009 marramaika mabez, 4 urtetan Meira izan dira hemen, azken hamarkadan errege. Ea ba. Tiranek 14 eta 51, 11 segundutan hobetu du Zierbenaren demora. Begira San Juan pasa eginda, 14 eta 56, San Juanek 2 gehiago, 14 eta 58, eta Kabok 15-02 Zierbenaren demora. Baina San Juan iruditu zait, asko joan dela, ea orain GPS-aren datua. 6, Tiranek Astillerori 6, San Juani 10, Kabori 13. Orain haitian etorreko dena Tiran da, Batetik, hor begira nola ikusten dituzten treniruak, atzetik, mutilak nola ikusten dituzten beste treniruak.
kalea ere ona. Bandera eske. Bandera hor dagoela. Hare, badaki, haizearen pronostikoa, eta badaki, claro, eta aukera hori ezin dela baztertu. Zergatik ez. Txanda hau irabazi, kronorik onena markatu, eta gero beste nadalana. Demagun, zain egon. Tiran, gaurkoz, Hondarribia baino zenbat mantsoago izango da, 15-20 segundu. Horrelako haizeekin, haizearen keinu txiki bat, nahikoa izaten da, ufada... Irula ufada. Luze bakoitzean bat, eraginkor xamarra eta akabo. Horren txetortzen ari dena zelakoa. Horrelako biru, horrela indartxuk, eta edo zer gerta daiteke. Horrein kabo ari zaio San Juan izartzen. Ea ba. Zierbena gora egindu bukaeran, eta Zierbena eta San Juanen artean ez dago ezer, denbora gurutzatuta bitxanden artekoa. Astillero hor dari da, Astillero alde neurrian eusten ari zaio. Tiran eta Astillero. Eta oso ondo ezagutzen dute estropa deremua, bi arraun elkarte hauek, batzek etxeko danak dituelako, bestetik Astillerok mengo entanatzailea, arraunlariak ere bai, tirandikara joan da, eta hor dago estropada. Eta tiran garbi, gainera badakite azken metrotan, badutela babesa. Eta orain ere begiran ondatorren, Lehen Zierbena baino, desente baborrerago dator. Goraipatzeko abeste ere ditzen zait, orain Astillero egiten ari dena, estropada ondo hasi du, gero tiranek ospa egin dio, baina erori gabe, bigarren postuan eustea, merito handiko izaten da hori ere. Ea ba. Ritmoa Astillero, hogeita mezortzi palan, Astillero. Eta David Alvarez bukatzeko eskatuz. Ikusten badeu nola etzaten diren Galiziarrak eta Kantabriarrak antzeman daiteke, koska bolita. Bai, bi eskola erabat ezberdin. Hori pentsa, begiz antzematerako, horren arabera, entrenatzaile bakoitzak arraunketa bat izaten du buruan, eta guztia arraunketa horren arabera jartzen du. Traineruaren neurriak, kargak, arraunak berak, palankak, dena, arraunketa horren araberako. Begira, bigarren arraunaria, horretik, nola doan, atzera, hemen ikusi dena da, eskola guztiak, bere garaiak izan dituztela, eta guztiak lortu dituztela, geixiago edo gutxiago etzanez, garaipen handiak. Eusten ari da bat iran, esango nuke txanda hau kontrolpean duela, nahiko modu nabarmenean. Eta kabo, San Juan ikain gainera torri zaio. Mentxe karondoan, edarki sentituko dute San Juan darrek, Galiziarren bultzada. Iruditzen zait San Juan bai, badirudi, pixkat baborrera, jo duela, holi denek. Eta bestalde kabok, laugarren kaletik, lehen San Pedrok egindakoa, errepikatuko du. Kaleari eutxi. Talderantzi San Juan garbi dator, bigarrengoaren bila, alduen neurrian. Bigarren kalera bezala. Bestea, deigarria edo, Astillerok ere, bere kaleari eusten diola. Eta badu tartea nahi izan ezkero baborrera jotzeko, Bai, garbia. Tiran, Erne, Zierbenaren bukaera oso ona izan da, eta orain Zierbena, behin-behineko zelkapenean, Astilleraren parean legoke, eta San Pedro, Kabo eta San Juanen aurretik. Erne, hemen segundu gutxitan, 3-4 puntu izango dira eta dantzan. Eta orain aize ufada ikeragarriko gorra. Aize ufada ikeragarriak guzti hauen kaltetan, eta lehen txandakoen mesedetan. Tiran, eusten alden bezala, Astillero bigarren, eta urak ziaro naziak. Orain hemen dana petraldu egin da, hemen errepun pantxeko bat egiten du. San Juan eta Kaboren artean parean datoz jaun Andreo. Erne. Tiran, orain arteko denborarik onena. Markatzeko asmoarekin hemen da, Zierbenak 20 eta 30 markatu du. Bai Tiran, 20 eta 26 etxeko traineruarentzat.
Hor da Astillero bigarren, 5 gehiago Astillerok, 20 eta 32 Zierbenaren atzetik Astillero. Cabo San Juan, ez dakipa, gorrien aldeko esango nukenik, baina ea zer dioten epaimaitik. Nik ere norbaitek jokatzeko derrigortu eskero, Cabo iruditu zait. Baina beste aldera zeratzen bada. 10 euroko apustu egingo du, gehiago ez. Ba, ez, gehiago ez. Cabori, behin-behineko kronometraian, 20, 41, 54, San Juani 20, 41, 86 eta Erne, San Pedro, Caboren aurretik izango dugu eta zelkapenean. Beraz, Tiranen erreferentzia da baliotsuena, 20 eta 26, behin-behineko bigarren denbora Zierbenak, Astillero 3, San Pedro jarraian 4, Cabo San Juan, Zumaia eta Portu eta Usta bikaina San Pedro. Dagoeneko bi ondorio handi, batetik Tiranek aurre hartuko diola San Juani sailkapenean, beraz gutxienez laugarrena berea izango da, eta San Pedrok Portueri ere sartu diola puntu sorta ederra. Erreferentzia beraz, horrezko txandakoentzat, Tiranek markatutakoa 20, 26, 24, iragarkien ostean horrezko txandan lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik liderra, Hondarribia. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Galizian gaur, bihar ere bai, bihar iparraldera joango gara, Bigoko itxasaderretik Arousara, bihar Boiron, goizetik, gaur Moañako 34. bandera jokoan, Fandikosta sariaren 6. edizio ere bai, Ligako 8. jardunaldia dugu jokoan, eta momentuz, etxeko traineruak irabazi du bigarren txanda, Tiranek eta referentzia horixe da lau handientzat. 20, 26 eta 24, Tiranen denbora. Zierbena, Astillero, San Pedro, Cabo, San Juan, Zumaia eta Portu atzetik, Cabok, 1800 atera dizkio San Juani. Eta gaur segundo gutxitan puntu dantza ederra izango dugu. Bueno, horrezko txanda Ibon, lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Hondarribia. Eta lehen kaletik Hurbilen Kaiku, hor dugu begibistan, eta nobedade nabarmen bat bai Kaikuri dagokionez, eta nobedadea trainerua da, Ibon. Trainerua, bera, begira, koloreari, azkeneko urtetan perla beltza, arribitsi beltzarekin ikusi dugu, eta gaur, kortak eta lakak erabaki dute, 2011an erositako trainerua, Amilibiaren molde zaharretik atera zen azkena, ura ekartzea, azken asteetan, arrufadura eman, eta hor egin dizkiote, aldaketa batzuk, egokitu dute, 2011an Kontxako sailkapen estropada traineru honesekin jokatu zuten, gero aldatu zuten, Kontxa irabazitu zuten traineru beltza, perla beltza egiten diotena, eta gaur begira, zer erabaki duten Galiziara. Erne, bandera txuria goian da. Ez ekartzea, Hondarribia atzera xeago dago. Badoaz, bai! Hasi da Jaun Andreok horrezko txanda. Ea ba, traineru aldaketa honek nolako fruitu ematen dion Jose Luis Kortari. Bera, badakizuen nolakoa den, horrelako kontuekin da palekin eta arraunen neurriekin eta hortan beti aztertzen, beti bila. Makina bat aldiz joan izan da, estropadetara bi trainerukin, bi atoiekin, bi remolkekin, eta gero traineruak, Euskal Herritik ona ere, hartzen du, trote pixkat ere hartzen du, eta hori ere kontuan izango zuen pentsatzen dut. Kaiku kontranatzaileak. Bueno, tripulazioak, lehen kaletik Jose Luis Kortak trainerua bai aldatu, hortik aurrera Ibon, hortik aurrera, aurreko asteburuko mutilak lanean. Hori da, eta gaur lehorrean geratu diren mutilei zor digun errespeto guztiarekin, guztiok titulartzat jotzen dugun trainerua aldaketarik ez, hortarteka Jon Larrañaga, eta Zumbeltz Perez, espaldan da aritzen dira, eta gaur ohiko trainerua atera du. Kaikuk, ohiko eskifaia, tripulazioa. Trainerua bera aldatu egin baitu. Eta hemen hori jotarrak. Eta besteak beste, Josean Aizperro eta Larrea bera eta barruan dira gaur. Hori da, rotazioekin jarraitzen du, Aizperrok eta Ketxoko traineruarekin, kuadrilarekin konparatuta, 5 aldaketa. Bat aurrekalaria, gaur Aritz Lizarralde, Altxerri, estriborrean, Anartz Larrea sartu da, eta Odei Arrizabalaga lehorrean da. Eta baborrean berriz, Joritz Etxeberria espaldan, Manuel Azarte 5. tostan, eta Aizperro 3.
Urdaibairen branka aurreti dugu. Hor dira Salsamendi eta bere mutilak Ibon. Hori da. Eta Urdaibaik irtera ona egin du, gaur bi aldaketa egin ditu, Jon Salsamendik. Estriborrean, aipagarria, erlantzegia, elantxo beharra, estropada gehiegi jokatzen ez dituena. Gaur, bigarren toztan da, David Iglesias hirugarrenera pasadu, eta Txila Oskar Bidez, hemen Galiziarra. Ogrobeko semea, bai. Hori da, Lehorrean da. Gaur aurrekalari lanetan Mikel Ojeda da, eta espaldan berriz, Iñaki Goikoetxea azkarate ekarri du, hirugarren toztara, eta Bazterretxea Debarra berriz, Lehorrean. Eta azter dezagune liderra, azter dezagune Hondarribia, gaur azken estropada erreferentzi bezala hartuta, 3 aldaketa. Hori da, Urko Redondo, gaur aurrekalari lanetan. Karrion veteranoa Lehorrean. Agoitz Irazoki, Nafarra, Nesakako semea bere ohiko tostara joan da. Espalda estriborrera, Inigo Jauregi, 5. ekarri du. Eta Asier Puertasek, Beñategiazuk utzitako leku hartu du 2. tostan. Irtera, 3 segundutan ditugu danak, eta Urdaibai estropadaren buruan Hondarribi batera, eta txandako apalena, Kaiku, momentuz, 3 segunduko atzerapenarekin baitoa, aurrez aritutako 8 traineruak baino bizkorrago Ibon. Bai, teoriaren arabera, traineru Kaiku bintzat, gainerakoak baino indartsuago da. Ez to Alferrik, 3. sailkapenean, eoan, Hondarribiak nola eusten dion. Beste segundu bat, Urdaibaik Hondarribiari. Eta hemen segundu guztiak dira garrantzitsuak. Segundu bat, 2 tosta. 2015an Urdaibai hemen nagusi, 14an Hondarribi. Palmarezean Urdaibaik hemen 4 garaipen baditu, aizu. Bai, oso emaitza ona lortu dituen taldea. Kontu kaskarra hori. Iaz 4. kaletik irabazi zuten, ura behera zela, haize gutxiagorekin. Hondarribiak duela 2 urte, lehenbiziko kaletik, irabazi zuen. Eta irtera honetan behintzat, Hondarribiak ez du puskatu estropadarik, eta Urdaibai aurretik. Eta argi dagoeneko Urdaibai eta Hondarribiak 4 segundu, Urdaibaik 4, Orio eta Kaikuri, eta hori bai. Traineru bat aurretik dira, hori eta 4 minutua bada zerbait. Bai, hori bada zerbait. Ea ba. Urdaibai, Hondarribia. Zailkapen nagusian, 6 puntu Hondarribiaren alde. 6 garaipen eder ere bai, eta ea ba, ordoaz. Ea maniobra. Urdaibai aurretik, irteran, 4 eta 25. Bai, Urdaibai aurretik. Eta ateratzen. Hondarribik 4 eta 26, 4 28 Orio eta Kaikurentzat. Eta Kaiku bera, Orioren aurretik, irteran. Tosta bat gehiago ez. Eta orain, ikusteko amorratzen nago, Kaikuk eta Oriok, barruko kale hauetatik, nola ekiten dieten 2. luzeari. Maniobra ostean segundu bat, Urdaibai Hondarribiren alde, eta Kaiku kokatu da Orioren aurretik orain 2 segundu bizkorrago, kortaren berdea. Ea ba. Urdaibai, Hondarribia, Urdaibai. Haizearen kontra orain. Urdaibai, 35 pala minutuko. Eta Hondarribia ere, hortxe nonbait izango da, Bai, Hondarribia ere, 34 pala, Hondarribiak. Joera beti errepikatzen dena. Haizearen alde, berriro esango dugu, sarriago joz, kontra ondo bukatuz. Orio sufritzen orain pixka bat, 7 segunduko atzerapenarekin, eta nolabait behin-behineko zelkapenean gainean izango luke tiran, aurreko txandako garailea. Datu danak gurutzatuta jakina. Oriorentzat orain une kritikoa da batez ere, Kaikuk 3 segundutako zulua zabaldu diolako, Urdaibai eta Hondarribia dagoeneko 2 traineru aurretik dira, eta orain 2. luzean. Indarra behar da orain, Aizea ez dago laguntzeko gaur. Ez da gutxe horik ere. Lehenengo txandan bataz besteko 14,3koa izan dela pasadidate, publizitate garaian, 2. 13,9, eta antzematen da, ikuspegi orokor hauetan, antzematen da, estropada eremua arrotua dagoela. Garbiago ez dago behintzat. Garbiago ez behintzat. Urdaibai eta Hondarribiak erra bizian, segundu bakarrean oraindik.
alderantziz besteak segundua galtzen ari dira, Kaiku 5-era, Orio 8-ra. Kaikuk, batez ere Kaikuk, babesik baldin badu, hemendik minutu ingurura, helduko dio babes horri. Estropada puntu hontan, Tiran eta Astillero, Orio baino, segundu bat 2 bizkorrago. Zaindu beharko da, Tiran eta Orioren artekoa, zailkapenean 3 puntuko abantaila dute horiek. Zaindu beharko dugu. Segundo bat, beste bat, Urdaibaik Hondarribiari. Hemen kontua da, minutuak aurrera joan ala, Urdaibaiko mutilei ikustea aurretik gaituk beste minutu bat eta aurretik gaituk ikuste horrek, bueno, ikusiko dute banderarek gertuago eta horrek traineru barruan ikeragarrizko dinamita ematen du. Orain arteko jardunaldi guztietan gertatu da, Hondarribiak lehenengo luzean erabaki ez duenean estropada, bigarrengoan lortu du. Ea gaur, bigarrengoaren bukaeran nola ditugun bi traineru handi hauek. Pentsa, Donostian bertan, Lekeition, enbiziko luzean, ordan baldintzak oso bestelakoak ziren, ze ikuskizun eman zuten, eta Urdaibai, zemagarren, 8. minutura ere bagoaz, eta aurretik, traineru erdi bat. Segundu bat, bi, hor dabil, GPS-a dantzan. Tiran, behin-behineko zelkapenean, 3. tokian kokaturik jadanik, Kaikuren denbora hobetuz, eta gero, Astillero, San Juan, Zierbena ere hortxe, Oriorekin. Beraz hemen oriotarrek babesteko, zelkapeneko 4. postu hori, ohorezko postu hori, ezin dute amore eman, segi beharra dute. Gogor, naiz eta ikusi pixkat atzeratu direla, temati eutxi. Burua hot eta bihotza bero. Buka eta buka, patxadari galdu gabe. Eta Urdaibaik dagoeneko ia traineru betea, Orain 2 segundutan egonkortu da, bentaja hori. Aurretik ikuste horrek, lehen ere esan dugu, baina ikeragarrizko bultzada ematen du. Eta atzetik doanari kontrakoa. Minutuak aurrera badoaz, eta ez diegu, heltzen oraindik. Beste segundu bat, Urdaibaik Hondarribiari. Traineru bete-betea dagoeneko. Traineru bete-betea, Urdaibaik Hondarribiari. Hor dira Elortegi eta Nando Rua, hankeko lanetan, gaur Nandoren anaiarekin, Danirekin ere hitz egin dugu, erretiratuta. Orain atletismora, 30 kilometroa, 30 hor da bilela eta fin, hori beti fin. Lehen ere toa jaundia zituen aregeta. Eta argi, Argi, 3 segundu dagoeneko. Bostera tartea. Urdaibaik Hondarribiri, GPS-ak hori markatzen digu, nik esan behar nun traineru garbi bat bazela, eta Erne Kaikuk orain babesa aprobetxatuz, nabarmen. Eta Orio 13 geratzen ari da. Erne, sartzen. Momentu hontan, Hondarribia Tiranen denboratan. Eta estropadako une hausia izan daiteke, Urdaibaik ziaboga ona egin, eta 2 minutu jotzen baditu, argi. Lan erditan Tiranek 9 eta 59, Zabal xamar, ez? Bai. Arazoak Larruzkain, Kaikuko. Kale. Hondarribi, 9 eta 59, Tiranen denbora. Araba, Kaiku 10-0-3 eta Orio 10-0-7, 8. tokira. Maniobra ostean, Urdaibaik Hondarribiri 5, Kaikuri 9, Oriori 14. Hau pasa india pixka. Propio nik iruditzen zait, gero aizea bota egiten du, baina aukeran gehiegi bezala, gehitxo bezala. Ez da erresa asmatzea, karo. Eta begira, Kaikuko Larruzkain. Bai. Behin, eta gero 2. aldiz ere bai. Hor, 2 segundu. 2 segunduko. Hondarribi galderantziz txukun xamar, berea egin du. Ea orain, Jaun Andreok, Urdaibaik demoraldiko errentarik onena du, lideraren aurretik, Hondarribiaren aurretik. Urdaibaik nolako gozea, Pulidorren lanak eginda gero 2. postuan, nolako gozea garaipena lortzeko, esan beharrik ez dago, Jaun Andreok. 11 minutu, oraindik 10 minutu, 9 minutu luze, falta dira, baina oso ongi bideratua daramate. Eta badakite orain, honi eusten badiote Hondarribiak oso zaila izango duela, bandera eskutatik entzia. Baina argi, jarraitzu egin behar da. Lanerdiak bakarri dira eta. Debuta ederra, erlantzegiaren zat. Bat egintzun, oker espanago, ez? Duda badut, uste du baietz, baina bueno,
debuta edo, bueno, Bai, debuta ez badu ere. Erantzunkizun handiko trainerura saldu estropada eta eman dio, asteburu hontan Jon Salzamendik. 6 segundo? 6 segundo. 6 segundo. Bi traineru, Ibon. Traineru. Ta hirugarren luzean, Bai, Kaiko amaikara. beste bat orain, Urdaibai airean doa. Eta Orio, Urdaibai airean. 17. Psikologikoki ere egoera honek indar ikaragarria emango dio Bermeoko taldeari. Biharko estropadari begira eta etziko Eta Euskadiko txapelketari begira, zer esanik ez. Salzamendik garbi izan du. Ez duela bat berare bazterren utziko, baina txapelketak hor dituzte, helburu eta erronka bezala. Eta iruditzen zait gainera, Zazpira joan da tarte horre. Euskal Herriko kluben artean, guztientzat garrantzitsua Euskadiko txapelketa, baino. Arraun elkarte batzuk izaten dituzte, bandera bat oso kutxunak. Bermeon, Euskadiko txapelketa, benetan da kutxuna. Beste segundu bat, Urdaibaik Hondarribiari. Horra aberia egin duena Kaiku izan da, Hondarribiaren gainera etorri da bigarren ziabogan, atzetik ibilita, bueno, Segundo garrantzitsua joan dira. Segundo garrantzitsua joan dira hor. Hori izaten da, borrokan egotetik, ez egotera dagoen tartean. Bueno, maniobra garaian, Urdaibaik Hondarribiri 5 eta orain 7. Egia da, gauzak diren bezala esateko, laugarren kalea, gaurkoari begira, Hondarribiak duena, ez dela gustokoena, seguru. Inork nahi etzuena, baina Urdaibaik ere, ondokoa du. Izan bazen, Urdaibai lehenbizikotik eta Hondarribia laukotik, orduan, hor metro asko dago batetik bestera, hor begira kanpoan aizia, hemen bai, baina begira. Ikaragarria da bilo. Hor 5 kilometro markatzen ditu baino, 20 gorako aizia. Eguerdi parteko parteak dira, 20 kilometroko bataz bestekoa eta 30ko ufadak. Hor kanpoan 20 gorakoak nabarmen. Anemometroak 5-6koa markatzen du, baina anemometro hori gaur, anemometroa bera, seguru ondo da bilela, Gu beti izan gara teknologiaren aldekoa, baina kokalekua, uste dut, ez dela proposena. Argi, beste minutu inguruan, minutu baino gutxiagoan, izango dira eta... 8 segundo, Ibon. Bai. Orain ziago gona behar du. Segundua pilatzen ari da hor, Hondarribia errenta handia, pekaturik egiten espadu, aukera galanta du, ligako lehen bandera irabazteko aurte. Ia zer hemen txera mantzuten eta aurten ere okerrak handu xamarra beharko du, Kaiku eta Hondarribiaren arteko distantzia hortxe, eta Orio eta Kaikuren arteko ere bai, Orio Kaikurekin atzerago ibili da. Traineru beteko desabantaila du, Orio Kaikurekin. Tiranek 14 eta 51, 14 eta 28 Urdaibaik. Ene. Hor da Hondarribia. Zer den, begira. Urdaibai ateratzen eta Hondarribia sartzen edo bueltan. Hemen Kaiku, orain heltzen dion. Orain bai. Orio ere gainean du, Bederatzira, Hondarribitarrak 14ra Kaiku, 18ra Orio. Eta honek esan nahi du, maniobra ostean 10, Ibon. Maniobra ostean Urdaibaik Hondarribiri 10, Kaikuri 15. Eta hori 18. Oriok ziago hona egin du Oriok. 14 Urdaibairen denbora. 11 segundo orain Hondarribiari. Hondarribiak 14 eta 57koa markatu du. Hala ere, Tiranek baino 4 hobeagoa. Hondarribirentzat gaur, bigarren postua orain sinatzekoa da. Dudari gabe, Ibon. Izango ez da ba. Beste, Hondarribiak uretan erakutsi duen nagusitasuna. Sailkapenean, 6 puntu dira, baina ligari begira ere, Urdaibai bizi-biziri baitago. Ea 13 segundo, Urdaibai aurretik, Hondarribia bigarren, eta Hondarribiarrek orain hortzak estutu eta Tiranen denbora hobetzea dute, erronka. 35 palanterdian, Urdaibai, begira. Zeitxura duen estropada eremuak Ibon. Oso txarra. Hemen eta gure ikusleak lasai egongo dira, etxean edo tabernan edo non nahi, baina horren begira Joseba Munarrizek, Mikel Orbañanosek zer erabaki duten, estropada eremua iruditzen zait, zeharkatu egingo duela. Orain bertan, Hondarribia Urdaibairen baborrean dago. Eta Tiran Hondarribiren kronoa markatzen eta Kaiku ere hurbil, Lau segundura. Argi gaur, puntu bat bakarrik ez. Bi ere,
irabazi ditzake eta Urdaibaik Hondarribiarekiko. Orain, tiran Haizearen Hondarribiaren norabidea ez da ezertxo ere aldatu, jarraitzen dugu berdin, nagusi da ipar mendebaldekoa eta jotzen du, Ea ba, 14 joan da Bermiotarren errenta. Hauxe ba, ez nuen nik espero. Irabaztea bai, baina halako tartearekin demoraldi honetan ikusi dugun Hondarribiri estropada honetan, eta bata 3. kaletik joan da, eta besta 4. askotxo da, Ikeragarria, eta Kaiku bera ere, orain, Hondarribiaren gandik 3 segundura dago, eta oraindik ez dira azkeneko babesgunean sartu, Ziabogan bost, Ziabogan Hondarribi Kaikuri bost. Orain 2-3 segundu, eta lehen bigarren luzean, azkeneko minutu terdian, hor 3 segundu errekuperatu dizkio hemen, molearen ondoko babesean. Ea ba, norabideekin begira zer ari den gertatzen. Begira nondi datozen Bermeotarrak eta... Begira Kaiku. Bai, baina diferentzi nabarmena ikusten dut, Bai. Ikusi Kaiku bai, eta Hondarribia ere bai. Hondarribia orain 3. kaletik edo etorriko da. Bai, eta alderantziz Bermeotarrek errenta ikaragarria dute, eta momentuz erabaki dute hortik jarraitzea, 3. gotik, aukera izan da, nahi duten norabidea hartzeko, duten abantaila handiarekin. Horren irakurketa bigarren luzean, emaitza ona izan dute eta segi horretatik. Eta bestea nabarmena, Kaiku, hemen ari gara ikusten, hau lehen tiran bezala, edo oraindik ere, baborrera Hondarribi eta godator. Kaikuren artean 2 segundu besterik ez. Harrigarria, nolako segundu sortza ari den lortzen Urdaibai. Hondarribiri 16. Eta tiran une honetan Hondarribi baino segundutxo bat bizkorrago. Hondarribi behin-behineko zelkapenean 3. litzateke. Jokatu behar banu, Kaiku eta Hondarribiren artean segundutxo bat besterik ez. Baldintzak ere hobeak dituelako. Bai, baldintzak azken metrotan nabarmen hobeagoak. Horio galtzen berriz. 450 metrotik gora falta dituzte, Kaikutarrek eta Hondarribiarrek. Urdaibai Jaun Andreok nagusi, Bermeotarrentzat San Migueligan aurten lehen garaipena izango dugu hemen Moañan. Joan zen urtean garaile eta aurten ere bai. Okerrik espada behintzat, nagusitasun handia erakutsi dute, orain artean 19 minutuko lanean. Hondarribia orain tiran da Kaiku hortxe pisegundon dabiltza hor, ligari begira 2-3 puntu, oso garrantzitsua erabakiko dira orain minutu terdian. Oso garrantzitsua. Urrengo minutuari adi. Oraintxe du Kaiku aukera, Oraintxe. Ez dutzen Hondarribia alduen dena ematen, baina tiran aurretik izango luke gauzak horrela baldin badira bukaeran, eta Kaiku ere hortxe. Kaiku Hondarribiaren aurretik ere jarri da, GPS-aren arabera. Ea ba, Jaun Andreo, pil-pilean liga. Hemen ez dago ez lo hartzerik, edozein momentutan dator eta ustekabea, denak lanean, baldintza ezberdinak, kalea, itzea, txandak, dena da garrantzitsua liga honetan, Jaun Andreok, hor da gaur Bou Bizkaiaren nagusitasuna. Bou Bizkaiak errenta ikaragarria gaurko honetan. Erne Kaiku izan daiteke eta aurkari zuzena orain bukera honetan Hondarribiaren txandako bigarren posturako. Hemen da garailea gaur, tiranek 20 eta 26rekin irabazi du bigarren txanda, eta begira Hondarribiaren kronoa 20 eta 12. Nondi datorren Kaiku? Urdaibai 20 eta 12. Nondi datorren Kaiku? Kaiku aurretik da. Kaiku aurretik da. Treneru erdi da. Kaiku bigarren, 3. Hondarribia. Eta Orio ere lehenengoaren bila azkenean. Kaikuk ederki aprobetxatu ditu bere kalearen baldintzak. Hondarribik gaur puntu mamitsua garrantzitsuak utzi ditu, 4. izango da azken zailkapenean. Urdaibai nagusi Jaun Andreok, Bermeotarren egun ederra gaur Galizian 20 eta 12. Kaiku 20, 26, 20, tiranek 20, 26, 24. Bigarren postuari begira, bideo finishak erabakiko du hau. Baina 4. Hondarribia 20, 28, 20. Azkenean, puntu garrantzitsuak dira. 3 puntu. Pentsa, erdia jandio. Altxorraren erdia. Bermeotarren Jaun Andreok lehen garaipen aurtengo ligan eta zailkapenan ere gauzak estutu egingo dituzte. Kaiku bigarren, 20-26 15 markatzen dut hemen gure pantailetan, tiranek 20-26, 24,
eta Hondarribiri 20-28, 60-11. Eta bideo finisharekin zuzenketak egiten ari dira, eta ematen du Kaiku bigarren toki horretan geratuko dela. Kaiku bigarren, Tiran hirugarren, Hondarribi laugarren baiestatzen didate, Kaiku eta Tiranen artean 900. Beraz, argi dago, sailkapenean gauzak asko aldatuko direla. Hondarribi lider! Hondarribik errenta ikaragarria zuen eta orain 3 puntuko abantaila du. Urdaibai 87rekin urbeldu egin dira bermeotarrak. Kaikuk 76 eta Tiran kokatuko da, zailkapenean segurenik 4. postuan ibon. Hau da gaurko zailkapena, ikusleek pantailan dutena, guk hemen beste pantaila asko ditugu datu pilarekin, eta horregaitik ensalada hau, baina demora badugu, bizkor errepasatzeko datu hauek, Kaiku eta Tiran oso hurbil bai, baina Kaiku bigarren. Hondarribi 4. Azkenean 16 segundu borobilak Urdaibaik Hondarribiari. Gero Zierbena 5. Astillero 6. Orillo 7. Zailkapen nagusian, Hondarribiak 80 eta 6 garaipen, Urdaibaik ligako lehen garaipena hemen Moañan, 87. Kaiku 3. eta Tiran kokatu da 4. Atzetik aurrera Tiranek badu baita ere hor bere saria, besteak beste bihar orezko txandan izango da, eta ligari beste piztualdi bat eman diote gaur bermeotarrek ibon. Bai, batetik sailkapenean 3 puntu errekuperatu eta 3 puntura jarri direlako, eta bestetik estropada irabazteko moduagatik. Gaur Hondarribiak 4. kalea, txarrena, txarrena zuen edo inor nahi ez duena, baina kontuan hartu behar da, Urdaibai ondoko kaletik joan dela, eta hori ñabardura detaile oso garrantzitsua da, eta bukaeran Urdaibaik Hondarribiari 16 segundo sartu dizkio, eta horrek esan nahi du, Salsamendiren taldeak gaur egin duela beste egunetan ere bai, baina gaur aparteko diziraz, eta bestetik Kaikuk bere kalearen babes eta onura horiek baliatu, eta bigarren leku ere eskuratu du, eta, bazi dirudien, Hondarribiarrena, orain arte amentzat, pasira bat ez dugu izango, baina garaipenari lotu saritu izan dira, eta Ama Guadalupeko arentzat nabarmen baligako estropadarik eta maitzarik kaskarrena izan da. San Juan ere hori eginda, Zierberak estropada politegin 5. gora etorri da, hori ere aipagarria, eta bestetik aipatuko nuke, San Pedrok 8. egin, eta Portugaleteri koska nabarmena sartu diola, eta Zumaiak puntutxo bat jandiola Portugaleteri. Halaxe da, patroien zelkapenean Alfonso Diaz eman dizkiote gaur 3 puntu, Karpinterori 2, Unai Oliden San Juango Gazteari 1, lidertzan Unai Osa eta Alfonso Diaz Zumaiarra eta Kabokoa ditugu, 7rekin, gero Aranberri eta Amunarri 6rekin, eta Karpintero ere eta Mantzebonekin 6 puntutan da. Luzez luze, lehenengo luzean azkarrena Urdaibai, 2. Tiran, 3. Urdaibai, 4. Zierbena, eta azken luze horretan, kronodanak aztertzen baldin baditugu, Hondarribiarrena 10. izan da, Oriotarrena 11. Azken luzean, Mikel, Zierbena, Zumaia, Astillerok, Kabok, Hondarribiak baino denbora hobea egin dute, horrek esan nahi du, haizeak baldintzak aldatu egin direla, eta haizeak nabarmen gora egin duela. Bai, jauna. Alde horretatik, Hondarribiak eta Urdaibaik segurazki arratsalde osoko baldintzarik txarrenak eta kalerik txarrenak izan dituzte. Azken luzean garbi dago baietz. Estropada bukaeran. Etortzerakoan badirudi zailtasun handiagoak izan dituztela. 2. luzean adibidez Urdaibai 4. izan da, Hondarribia 8. Kaiku 9. Orio 12. Pentsa aterako. Horrek ez du hausnarketa oso sakona behar. Bapatean ikusten da. Erakusten du. Korronteak zer egin duen ez dakigu, baina denborak erakusten du. Portugalete batek Orio baino denbora hobeago egitea, edo Zumaia baldintzak aldatu egin dira. Bermeotarrak laizter ikusten ditugun bandera astintzeko ontzi horretan, hurbil daude, baina ez dugu denbora gehiegi, 7 gaur futbol eman aldia dugu, zuzenean. Begira Gorkaran berri ura eskatuz, zeinen garrantzitsua, horrelako egunetan hidratazioak eta horrelako gauzak, Aldamenean du laguntzaileen ontzia, eta
Bermeotarrek gaur kolpea eman dute, bai horixe, Moañan. Tiranek antolatutako estropadan erakustaldia eman dute, eta batipat estropada txikitu dute, 3. luzetik aurrera. Bigarrengoan baita ere, horri bili dira, 5 segundu, Hondarribiren aurretik, lehenengoan parean, baina 3. nola joan gainera. Hori da, 8. minututik aurrera hor kaiku sartu den horretan, denbora askoan joan dira segundo bat bi aurretik, eta ordu hasi da, bigarren ziagora heldu aurretik, eta 3. apurtu egin dute, erabat, begira, Nando Rua eta Txapaz, horranketik, Nando Bera kontranketik, eta espalda estribo horretik ere ikusi izan dugu, eta kontrankekoak ere, begira, Erlantz eta Javi Polo. Ze garrantzitsua den errekuperazio lana, nolako Baskar, Edan, eta Kazak, eta errekuperazio hori, olako kezkaste buru hontan 3 estropada, eta... Oraintxe bertan, seguru nago, Jones. Hortan nahi dia, danak buru belarri. Begira, irabazi ondoren, atzeratzen bada sari banaketa, atzeratu dadila. Hauek ari dira, errekuperatzeko prozesu garrantzitsu horretan buru belarri. 180 badakit Jon Salzamendik orain burua ospakizunean bai, baina biharko estropadan errekuperazioan duela. Bueno, zazpiterdiak gain-gainean ditugu, minutu bat eterdi mantentzeko moduan gara, baina iruditzen zaite ez direla garaiz helduko, beste ontzi batzuk ere etorri dira hor, zaleekin, eta Jaun Andreok gaur albistegian ikusiko dituzue Bermeotarrak bandera jasotzen. Hor dira garaileak, zorionak Bermeo, zorionak Bou Bizkaia, Urdaibai nagusi, Moañan 20-12, Kaiku 2, Tiran 3, Hondarribia 4, sailkapen nagusian, Hondarribia 80 puntu, Urdaibaik 87, Ibon Gaztañazpi, Liga biziri dugu eta garaileen multzora heldu da Bermeo ere bai. Lehen ere esan genuen, zailkapenari begira Urdaibai bizirik zegoela, badakigu ze talde den, gainera normalean beti gora etortzen da, eta zailkapenean 3 puntura jarri da. Bihar Jaun Andreok, Boiroko bandera, Arousa itxasadarrean izango gara, eta zuzenean estropada hori, bihar ikusgai, 12 aurrera Euskal Telebistaren lehen katean. Orain merkatal aholkuak eta jarraian, futbola, Reala eta Villarrealen arteko leia Zarauztik. Agur bero bat Galiziatik.